Must be. Padaha atha yoganushasanam. Puede usted decir que yoga es un método. Yoga, gure alderdi fisiko, mental eta espirituala garatzeko metodoa da, alderdi guztiak batera. Todos los aspectos juntos. Ez da erlijio bat, praktikatzeko edozein erlijiotakoa izan daiteke, edo batekoa ere ez, hori norbere kontua da. Yoga bizitzeko era bat da. Jendeak yoga benetan praktikatzen duenean, bizimodu jakin bat du. Ohitura batzuk, portaera batzuk, posturak, arnasketa, erlaxazio teknika batzuk, erabateko bizi estiloa da. Yoga oso tresna ona da norbera ezagutzeko. La práctica de yoga abre puertas que no sabía que tenemos. Yoga hitza ez zaigu guztiz arrotza egiten. Batzuek pantailan ikusten ari garen bihurrikatze ariketekin identifikatuko dute. Beste batzuek aldiz, lotuaren posturan eserita eta bere meditazioetan murgildutako gizon santuaren irudi estatikoarekin. Amonak astean bitan puntualki egiten dituen gimnasiako klaseak edo antzeko zerbait, gogoratzen duenik ere egongo da. Amona lurrean etzanda begirada galduta eta hankak garondo inguruan korapilatuta. Yoga, jokatu leke nahi daben guzti gazteiak eta zarrak. Zer dabe, hene kantzau ez, kantzau butak antzizartxe oten kantzeten ez ni, altzeten ez ni azurrepe apurtute gutxin torrez. Da jogate juten az, Santa Catalina paseitan juteko goguaz. Así que, behitu zelako tranquilidea dututen. Hau da, lanketa individuala, eta bakotxak bere neurrian, bereak aldaben beste, danok egin aldugu. Bai, hori bardin ja. Porque nik hanka bizak daukaraz orain urte bete daukaraz apurtuta. Bat hanka batakoa femurra apurta, da beste hankan dauka belaunian ligamentos kruzau bai apurta. Da, ez dakiz hemen honaz bedaz hilebetin, 10 hilebetian etorri barik, don barri da zinaz. Zinaz da ondo nabil. Nire limitazioekin, baina ondo. Postura batzuk kontrakoa iradokiarren, yoga ez da gimnasiarekin nahastu behar. Batez ere yoga bizitza filosofia bat delako, eta gimnasia ez. Gimnasia batez ere muskuluak trebatzera bideratuta dago, eta yogak berriz, gure organismoko funtzioak normalizatzea bilatzen du. Hau da, gure nervio sistemako organo eta glandulak. Edo nola ere, yogaren azken helburua asmo handiagokoa da. Eskuen izterren gainera apoio horregaz, eta zamiez jarratut edo zula okotzagaz, gora. Nire ustez, mendebaldean ez dira ondo ezagutzen yogaren erabilerak. Normalean, yoga fisikoa besterik ez da praktikatzen, eta bakarrik arazo zehatzak konpontzeko. Yoga gizakiaren hezkuntza integrala da, eta gaitasun fisiko, mental, emozional, psikiko, intelektual eta abar asko gara ditzake. Yogak konzentrazio gaitasun handia ematen baitu. Konturatu nahi zuek, mendebaldean, batzuetan termino batzuk nahastu egiten dituzuela. Adibidez, yogia gizakia zebetea da. Ezin diozu yogi edozein gizakiri deitu. Guru bat adibidez, Indiako maizua da. Maizu izateak ere maila altua izatea eskatzen du. Fakir edo saduak berriz, etxerik, familiarik ez duten pertsonak dira. Ashrametan libre bizi dira. Hauek ez dute yogarekin zerikusirik. Ez daukate zertan yoga praktikatu behar.
Yoga praktikatzeak gure egoera psikiko-fisiko orokorra hobetzea lortzen du. Arnasketa ariketa eta zenbait postura fisiko erabilita. Pranayamak, hau da, arnasketa kontrolaren teknikek erlaxatzen eta konzentrazioa ahalmena handiagoa lortzen laguntzen dute. Eta posturek berriz, asana deiturikoak, muskulo tonizitatea handiagoa lortzen, kontratura minak baretzen eta funtzio fisiologikoak orekatzen besteak beste. Yogaren tal interesgarri batek pranayama du izena. Pranak bioenergia esan nahi du. Arnasketa kontrolaren bidez bioenergia maneia dezakegu. Praktika honi diafragma arnasketa deitzen zaio. Praktika hau egiteko lur gogorraren gainean etzan behar da, manta baten gainean, hankak tolestu, orpoak ipurdiaren ondoan jarri, eta ezkerreko eskua silborraren gainean. Arnaz hartu, 1, 2, 3 segundos, gero arnaza bota, 1, 2, 3 segundos, denbora gehiago edo gutxiago erabil daiteke, baina zeure burua derrigortu gabe. Praktika honek birikiak zabaltzen eta biriki edukiera handiagoa lortzen laguntzen du. Bigarren atala nerbio sistema da. Silborraren atzean dago. Oso garrantzitsua da sistema neurovegetatiboa. Honek, nerbio sistema erlaxatzeaz gain, garuna eta garunaren bidez adimena ere erlaxatzen laguntzen du. Nerbio sistemak bizkar muinarekin konektatuta dago. Eta bertan dago loaren erdigunean. Beraz, nerbio sistema erlaxatuz, insomnioa gainditzea lortuko dugu. Praktika honek beste gauza garrantzitsu bat dauka bere alde. Haurdun dauden emakumeentzat oso egokia da. Postura hau praktikatuz erlaxatzen ikasten dute, eta erditzean umeari bultza egiten laguntzen die. Edozein persona praktika dezake. Lotara joan aurretik, jaikitzean, edo edozein estres momentutan. Yoga hitz sanskritoak bat egitea esan nahi du. Bat egin norekin edo zerekin. Erantzuna bitxia da. Norberarekin bat egin, hau da, gure barne izatearekin bat egin modu kontziente, natural eta harmonikoan. Erlijio bat da, zerbait ezkutua edo arraroa dago yogaren atzean. Neutrala da, zientzia bada. Zuk Euskal Herrian elektrizitatea erabil dezakezun bezala, guk hemen hori erabil dezakegu. Edo zeine praktikaleike yoga. Ez dozu biher erlegio batera, ez bestera, ez dozu biher zer sinisterik, edo zeinek eilike yoga praktika. Yogak dana batzen deu eta helburu batera darutzu unitatera. It is a way of life. Yoga bizitzeko era bat da. Jendeak yoga benetan praktikatzen duenean, bizimodu jakin bat du. Ohitura batzuk, portaera batzuk, posturak, arnasketa, erlaxazio teknika batzuk, erabateko bizi estiloa da. Ez da erlijio bat. Edozein erlijiotako jendeak praktika dezake. Eta euren erlijioaren praktikan hobetzen ere lagundu diezaieke. Indian, yoga gai ia sekretutzat jotzen zuten, eta maisuak ikasleari transmititzen zion. Patanjali izan zen lehenengoa, lehen ahoz transmititzen zena, idatziz jasotzen. Guztia hinduen testu inguruan. Patanjaliren yoga klasikotzat har daiteke. Zoritxarrez, yoga hori ez da praktikatuena. Alderdi txiki batzuk ezagunak egin dira, adibidez asanak, edota meditazioa. Jendeak onura zehatz batzuk baino ez ditu lortu nahi. Eta hori ez da yoga klasikoa. Yoga fisiko bat da, edo yoga psikologikoa. Baina bere halako emaitza zehatz batzuk bakarrik bilatzen dituen. Horixe da desberdintasuna. Yoga klasikoak gizaki osoa bilatzen du. Eta gaur egun praktikatzen dugun yogak onura konkretu txikiak baino ez.
19. mendearen amaieran eta 20. mendearen hasieran mugimendu berritzaile batzuk haize berriak ekarri zizkioten tradizio honi. Bere hizkera hinduista alde batera utzi eta bere praktika aukeratu batzuen zirkuluetatik kanpora zabaldu zuten, mendebaldeko estetikoengana ere helduz. Jogaren adar guztien helburua jainkoa deritzonarekin bat egitea da. Nik ez dut jainko hitza erabiltzen. Bakoitza bere erara ikusten baitu hori zer den, eta normalean ez da zuzena izaten. Berritze honen bi adibide, Krishnamacharya, denboratxo batez bihurtze zailak egiten ikusten egon garen gizon hori, eta bere mendebaldeko dizipulua den Matayi Indradevi dira. Ni pentsaten du gauzak modakin doazela. Esaten da aintzina hemen be ezagutzen zala eta praktikatzen zala. Naiz eta galdu egin gendun eta ekialdian kontserbatu. Gaur egun ostera berreskuratu dugu. El primer objetivo en yoga es para tener una mente estable. Y para tener una mente estable, el primer paso es para desarrollar ciertas actitudes. Gaur egun ez da yoga eskolarik falta inguru hauetan. Guk bi aukeratu ditugu. Batipat, yogan esperientzia handia dutelako eta Euskal Herrian urte asko daramatzatelako lanean. La palabra sukha en sánscrito significa alegría. Lehendabizi yogaren sorlekura joango gara, Indiara. Ez dugu ashram isolaturik bilatuko Himalaiako mendi adarretan, ez eta zibilizaziotik urruti dauden oianetan. Topikoak apurtuko ditugu eta yoga praktikatzeko itxuraz desegokia izan daiteken leku batera joango gara. Mumbain, garai bateko Bombay zaratatsuan gaude, Indiako hiriburu ekonomikoan. Hiri izugarri handia da, 18 milioi biztanle ditu. Hala ere, oso zaila da hau ziurtatzea, herritar gehienak ez baitaude inongo erregistrotan inskribatuta. Kale hauetan elkarrekin bizi dira garatzen ari den superpotentzia baten milioi askoko transakzioak eta biziraupen ekonomiko hutserako egiten diren langintza tradizional eta negozio txikiak. Megairi honetan jogaren lehenengo zentro antolatutzat duguna sortu zen 1918an. Egungo egoitza Santa Cruz auzoan dago, aireportuaren inguruan, hiriko erdigunetik zertxo baiturruti. Zentro antolatua diogunean, mundu guztiari zabalik dagoen eskola esan nahi dugu. Ez bakarrik aukeratutako batzuei, printzipio zientifiko eta pedagogikoek zuzendua. Hau da, klaseak modu sistematizatu eta metodologikoan ematen dira, beste ikasgai bat izango balitz bezala. Lana, Sri Yogendrak hasi zuen, bere helburua jogaren esentzia ukitzeke mantentzea zen, baina bizimodu modernoaren eskakizunetara egokituz. Yogendrari irakatsi zion maisuak, ez zekien askorik jogaren teoria eta filosofiaz, bai ordea praktikaz. Teknikak menderatu ostean, Sri Yogendrak teorian murgildu nahi izan zuen jogaren erabateko ezagutza izateko. Horrez gain, jogak zientzia eta medikuntzarekin duen harremana ikertu zuen. Sri Yogendrak helburu batekin nabarmendu zuen alderdi zientifikoa. Jogari hasi berri gutxi batzuek mendetan zehar emandako iluntasun eta sineskeria itxura erabat aldentzea. Institutuan irakasle asko trebatu ziren, bitartean sortzaileak bere ikerketak liburuetan islatu eta artikulu eta konferentziak idazten zituen, bere herrialdeko mugak ere gaindituz.
Ikerketa eta hezkuntzaz gain, institutuak terapien eta ongizate sozialaren eremuetan ere lan egiten du. Jaiade bat Jogendra doktoreak, sortzailearen semeak, hartu zion lekukoa aitari instituzioaren zuzendaritzan. Irudi hauek grabatu zirenean, jogari buruzko entziklopedia handian ari zen lanean. Irakasle kanpotarren trebakuntza ere berak zuzentzen du. Ez da ekintza komerzial simple bat, ez eskala handiko ekintza. Benetako trebakuntza lana baizik. Honela, distipulu edo sadaka talde bat, pizkanaka gizartea eraldatzen joango da. Familiatik, lanetik, abiatuta. Zoritxarrez, gaur egun hona etortzen diren pertsona askok arazo larriak dituzte. Gaixorik daude edo arazo psikologikoak dituzte. Jogara ikasle moduan baino paziente moduan datoz. They come more in the category of patients rather than sincere seekers. Hezkuntzan, sukostinte mailan lan egin dezake. Ez da bakarrik ariketa batzuk erakustera edo teoria ikastera mugatzen. Pertsonalitatea eraldatu eta eguneroko bizimoduan pertsona bat egokiago molda dadin laguntzeko jarraibide batzuk irakasten ere ahalegintzen da. Gizabanakoarekin egiten duguna hezkuntza lana da. Izan ere, bizimodua guztiz aldatzen da. Bere ohiturak eta filosofia pertsonala aldatzen dira. Eta terapia hezkuntza lan horren edatzea besterik ez da. Gure gaixotasunekiko ikuspuntuak ez du medikuaren tratamendu espezifikoa jarraitzen. Pertsonari bizimodu osasuntzua nola eraman irakasten saiatzen gara. Modu horretan, gaixotasunak desagertzen dira. Mumbai ez, hurbilago, Lekeitioko kale honetan zehazki, Sanatana Dharma eskolak bere egoitzetako bat du. Eskolaren sortzailea Manuel Paz da, Madaba Goitizeneko jogi maisua. 1977an zestoan hasi zuen proiektua. Praktika eta mezua denentzat eskuragarria izan dadin bideratu nahi zuen joga. Eta horretarako mota guztietako jendeari egokitzen zaion lan sistema simplea eta logikoa sortu zuen, irakasleak modu egokian trebatuz. Beti eitzen dozuelez. Bai. Ni yoga mundura kuriositatez heldu nintzen. Jakin nahiak eroan nindun, jakin nahi nuen mundu hori zelakoa zen, edo zer egiten zen, edo jakin nahiak. Nik jogan topado tresna ezin hobe bat, neure burua ezagutzeko, ikusirik yoga teknikak oso baliogarriak zirela edozein arlo lantzeko, hasi nintzen irakasle izeteko ikasketak egiten. Eta horrek urte batzuk eroten ditu, klaro. Eskolak yoga ekialdeko antzinako filosofien barneko ikuspuntu espiritual bat bezala ulertzen du. Hala ere, guk pertsonak yoga egitera bultzatzen dituzten helburu nagusiak aztertuko ditugu bakarrik. Ni jogara junitzen, laguntasun eskatuten laitzerik, neure buru tranquildu da gauzak aulakot ikusteko, neure burue aurrera eruteko. Ze eneban nahi, zulo baten sartunde garatuterik, deneban jogan.
Da niri laguntasun handiz emosten jogak, bai zulotik urteteko eta bai aurrera jokauteko. Porque ene nahi atzera begitu, mazke aurrera begitu baino. Da bestetik, osasune, tranquilidadie, da laguntasune dan emotena. Yoga osasuntsu bizitzeko metodotzat har dezakegu. Askotan ikasleak medikuak aholkatuta etortzen dira. Izan ere egungo bizi erritmoarekin, batzuk gehiago eta beste batzuk gutxiago, baina denok izaten ditugu gora behera gogo aldartean, arazotxo kardiobaskularren bat edo artikulazio eta gerrialdeko mina. Yoga ez da mirariak egiten dituen terapia bat, baina eraginkorra ematen du estres maila gutxitzeko, insomnioa, gizentasuna, asma edo hipertentsioa gainditzeko, digestio funtzioak hobetzeko eta immunologia sistema indartzeko, eta emakumeentzat oso lagungarria da haurdunaldian, erditzean eta menopausian. Hori guztia kontutan hartuta, yoga gaixorik dagoen edo osasun gaitzen bat duen jendearentzat terapia dela ondoriozta daiteke. Baina yoga prebentzioa ere bada. Yogaren praktika erregularrak etorkizuneko gaitzak jasateko arriskua murrizten du. Bestalde, gazterik osasuntsu eta zoriontsuneari ere sekulako nura ekartzen dio. Kontzentrazioa handitzeko teknikak ezagutzeak, erlaxazio metodo batzuk menderatzeak, postura txarrak zuzendu edo muskuluak indartzeko egokiak direnak kontrolatzeak, ikasteko kirola egiteko edo egunero egin ditzakegun beste ekintza batzuk egiteko orduan. Gaur egungo gizakiaren arazo handienetariko bat estresa da, erlaxatzen ez jakitea. Zenbait yoga ariketa egin ondoren, manta baten gainean etzan behar da. Tapatu hotz egiten badu eta konzentratu. Hanketako behatzetan arreta jarri eta hortik, pizkanaka, gorputzean gora joan behar da. Buru ezurrera heldu arte. Praktika honek 3-4 minutu iraun dezake eta teknika ondo menperatzen badugu, azkar erlaxatuko baitu eta edozein ekintza egiteko prest egongo gara. Y estar preparado para hacer otro trabajo.